Tope pro. Ba-da-ba-da-ba-da-bam, bam, bam. Ba-da-ba-da-ba-da-bam. Ba-da-ba-da-bam, ba-da-ba-da-ba-da-bam. Bueno, gaurko protagonista musikala badakizue, Beira taldea dela. Brailean izeneko diska ari gara entzuten irratsaio osoan zehar eta iragarri dugu ere elkarrizketa egingo genuela. Eta dagoeneko, elkarrizketa hori egiteko prest, hemen taldekideak, Jantzako irratiko gure estudioan eserita. Kaixo, Gitorri? Kaixo, gordion. Gordion. Eta Gitorriak biei, zu lehen izenak agoratuko izkiazuen? Bai, ni naiz Igor, Barrena. Eta ni Jon Martin. Jon Martin. Bueno, Igor aurretik egon do, Jon ez. Ez. Bueno, Gitorri, zuri bai, noski. Eta ez da izan azkena, bientzat, etorri gehiagotan honean. Bueno, iragarri bezala, brailean izeneko diska ateratzen ari gara. Bueno, zu, Jon, Igor, zu egon zinean azken diska aurkezten egon zinean. Bai, margotu berria diskoa. 2 urte inguru pasa dira. Urte terdi. Eta orain ja bigarren edo beste lan honekin, badator, telefona kenduko dugu. Eta badator, diska berria edo badago, ja dagoeneko aurkezpenen kalean dago. Bai, aste honetan egin du aurkezpena eta oraintxe aste honetan lehenbiziko elkarrizketa, lehenbiziko aurkezpena, lehenbiziko kontzertua, denetik ama dugu aste honetan. Aste hau beraz garrantzitsua zuentzako, pentsatzen hilabete luzez jorratutako hilabete luzez jorratutako lanak eta esportzuak orain kondentsatzen edo konzentratzen dira horabait, ja kalera ateratzen dena, ez? Bai, orain da azkenean fruituak pasatzeko momentu ez da. Momentu polita da, urduritasun asko sortzen duena, baina oso polita bi. Proban jartzeko garaia, ez? Orain arteko lan guztia, heltzea sutan jartzeko garaia. Bueno, taldeari pixka bat errepasoa egiteko edo entzulegoa kokatzeko, kontatu zuen ibilbide musikala orain arte nola juten, zein da zuten orain arte? Bueno, orain arte musikalki ibilbidea aurrez Beiraren aurretikan nik izan nuen, Obira izeneko talde heavy batekin aritzen ginen. Eta Jonen ibilbidea musikala baino gehiago izan da bertsolaritza mundu diren ez da. Eta Beira proiektu honetan sartu ginen, fusionatu genituen bertsolaritza mundu hori musika mundu honekin ez da. Eta bado aurrera hori hirugarren diskoa dakago. Hasi ginenetikan, Beirarekin hasi ginen, 2006 urtea zerbaitekin hasi ginenetikan. Atea genuen, garai hartan, Moskutik Lezotira izenazun disko batean atea genuen gure lehenengo kantua. Enkarguz edo egingo zenuteke eta pixkat oso beste pretentsiorik gabe egin genuen. Gero hurrengo urtean beste kanta bat eskatu ziguten eta egin genuen piano jolearen kantua, disko hortan bakarrik da ona, gerora ez dugu berriro grabatu. Eta hortik urte batzutara kontuatu ginen, jende askok aipatzen zigula, ze politia kanta hura da, ze politia beste hura. Eta beti egiten genituen oso lan amaterrak eta beti kontzertutan eta gaizkin saiatutako kontzertuak eta ematen genituen. Eta esan zergatik ez du dena jartzen disko batekin pixkat, zelofan pixkat eman horri, lan bat bildu. Eta hola hasi genuen Beira lehenengo diskoa bi kote bezala. Nahiz eta bazeuden gero estudioko tranpatxo horiek ez bajuak sartu eta horako gauzak. Baina, oso goza xume kantautore estilokoa zen. Eta gero ja, bigarren diskoa margotu berrian, orduan bai eman genula nik uste garapen musikal handia eman genian. Bai, hori izan zen. Bikote izatetik pasatu ginen boskote izatera, bigarren disko eta margotu berriarekin. Eta azkenean zen, gure intentzioa zen, pixka musikalki maila igotzea ez da, letrak hasi-hasieratik kalagarrizko mailakoak izan dira lehenbiziko diskotik. Eta pixka bat helburua zen, letra horiei laguntzen, musikak ere maila
goragokoa izatea. Eta hortik sortu zen boskotea. Eta bueno, garapen horrek jarraitu du, oraingo aurkezten ari giren Brailean disko honetan, bosgarren instrumento bat sartu dugu, lehenengo aldiz, pianoa dena, kanta guztietan entzuten alduguna. Eta gero horrez gain, saiatu gara teknologia berriak erabiltzen eta instrumento virtualak sartzen, horko sokak, biolinak, txeloak, gero baita ere haizezko instrumentak sartzen, trompetak entzuten aldira, saxoak, tromboiak, tubak eta bar. Eta gero horretaz gain arpegioak sartu ditu, atmosferak, subgrabeak, bueno, pixka bat ari da. Musika doan nolabait errateko Jonen lan guzti hori borobiltzeko intentzio horrekin, ez dakit. Lortuko dugu maila hartara heltzea, baina. Garapen handia edo aldaketa asko eman dira urteetan zehar musikari dagoenez. Bai. Agian hitzak ja garatuta sortu ziren hasieretik eta hortxe maila mantentzea da asmoa. Ba, hitzak ez dakit garatuta, azkenean ni nator beste disiplina batetik eta asko kostatzen zait disiplina musikalera errenditzea nire letrak luzegiak dira, estandar musikaletarako. Eta konturatu naiz, hori gero arazo bat dela irratietan jartzeko, edo gero seguraski malenkoniatsuegiak dira, zuzeneko kontzertuotan etortzen den publikoa dantzan egin dezan, eta normalean musika entzutea datorrena, edo oso zalea dakazu, edo kantu martxosotan bakarrik engantzatzen da kontzertutara, orduan. Badago ikasketa bat, eta letretan ere eragina eduki duna. Eta musikara bueltatuta, beraz, garapen hori aurrera junda, gailurra edo aitzate jotzen agian disko honetan, aipatzen duzun bezala, baina askoz landuago, eta guzti horretarako zuzendaritza bat beharka da, edo talde lanako zeo zer da? Batez ere zuzendaritza, musikalki zuzendari deitzen albazei behintzat hori izango nintzateko musikalki esateko, ez? Prozesu izaten da Jonek egiten txu letrak, gero nik melodia jartzen diet, melodi horiek lokalera eramaten dira, beste musikariek beraien instrumentoekin laguntzete, beraien instrumento joz, noski, eta gero kantari forma emanez, eta gero hor hirugarren disko honetan, egon da hirugarren pausu bat, izan dena grabaturiko guzti hori, instrumento tradizionalekin grabaturiko guzti hori etxera joan, eta beste buelta bat ematea ja ordenagailuarekin, ez da instrumento virtual guztiak sartuz, eta nolabaiteko, esango orkestazio bat, baina, akompainamentu oso sendo bat eginez. Gailurra, ez, gailurra, nik oso urrutik ustut oraindik esan edut, ez dakit ona den o txarra den, hori, baina, bai beste eskaloi bat bi igo direla. Noiz arte igotzen jarraitzen alden, ez dakit. Gustoko dut ikusi dugu. Eta hirugarren paus hori aipatzen duzun ja gero etxeko informatika lan hori zuk zure esku. Bai. Konposizio iardura guztia nik hartzen ere gain. Taldean banatu etu pixka lanak, eta nik beste gauz asko ez ditut dingo, baina musikalki zati potolera nik aipatzen duzu banatu duzuela lanak, ez dakit hortan zerikusia duen ere autoekoizpenetik jo dezutela ere, ez? Zigilurik gabe, eratako diska, zuek zuen kabuz, beraz lan erantzian, ez? Bai, aurreko diskua Bagabia desketxarekin atea genuen, honetarako ere ibili gira, behaiekin hitz egiten, aterako genuen edo ez, eta azkenean apustu berri bat bezala hartu dugu, autoekoizpen egitea, eta ikuste genuen posible zela, taldean ere taldekideak presto dela lan hori hartzeko, hori lan hori ez du bat ere nik nire gain hartu, beste taldekidei zorzaile meritu hori, eta bai, egia esan pozik gaude egindako lanakin, egia da estres puntu bat egitzen dela, lan gehigarria da, baina hori akaso beste batzuk esplikatuko dute, ez da nik nire gain hartu da lan bat. Ez, konturatzen gara, nik uste zigilu batek edo disketxe batek edo promozio etxe batek edo disko bat edo talde bat bere gain hartzen duenean nik uste lan asko errestu beharko lizkiokela eta bide asko ereki. Eta ez dakit beste herrietan zer gertatzen da, baina Euskal Herrian sensazioa dakat ez dela hori gertatzen. Ez dakit, akaso elkarrekin egiten duenak bestelako bide bat eukiko du bestelako zirkuitu, baina eritzen zait
taldeak gaur egunean nonta etzean top 10eko talde bat, taldeak berak egiten duen lanak markatzen duela, taldeak egiko duen arrakasta. Ez da hola formula magikorik eta lana dela bideak eregitzen dituna. Orduan, abantaila nabarmenik ez genuenez zigilu baten pean ateata, gure bidea eta gure lanaren gaineko kontrol guztia edukitzea erabaki genuen. Azkenean, askegea nahi dugunean atsedenaldiak egiteko, nahi dugunean dena den ez dakagu hitz txarrik bagabigarekiko, guri asko lagundu ziguten bigarren diskoan, eta eskertzen dugu, baina, eskutikan helduta jutea ondo da, baina, gure kabuz zenboz moldatzen gara. Eta orain arteko lana bintzat, ikusi eta konparatu ahal izan dezue, emaitzak edo ikusteko daude, baina, ere konparatzea emaitzak, disko desberdinekin eta beste egoera batekin oso zaila izateke. Hoxe, oso zaila. Hala ere, zuen diska dagoeneko kalean eta zuen orain arteko sentsazioa zemozkoa da. Ondo, hondikan gaude kanta bakarreko diskoa dakagunaren sensazioarekin. Alegia, aste artean aurkeztu genuen eta irratitan eta jarri dena zen kantua, gehien entzun dena eta guretzat ere gainea kantalik borobilena izango zena seguraski, poperoagoa beste kanta asko baino. Eta kantu horren feedbacka etortzen zaigu batez ere. Eta gure taldea zerbait baldin bada ez dugula kanta bat gure Spotifyn beste taldeetan fijatzen genean, beti dago kanta bat sekulako bisita pila dituna eta beste guztiak askoz berago eta oso gutxi ez, eta gure aurreko lanetan ere Spotifyn behiratzen dugu eta oso enpatatu daude kanta guztiak. Horrez nahi du, edo baremo denak guztan zezkion zaletua dakagula, ez dut ustein beste denik hori, uste ditugula kanta batekin oso ondo konektatzen duten pertsonak eta besteekin ezain beste, baina gustuaren arabera, beti badagoela kanta bat disko batean engantzatuko zatxuna. Eta oso desberdina dela, bakoitzaren sensibilia desberdinekin lortzen dugula konektatzea. Eta gogoak ikusteko ze kantuekin zeinen gane iristen. Orain arte bintzat, orekatuagoa ikuste zuen lana, kanta batetik bestera. Ez dakit, orekatuago, ez da gauza bilatzen duguna ere esan, alde ostatik nik uste nahiko irekia gehala, estilo desberdina gustatzen zaizkigura eta bigarren diskoan sensazio hori izan genuen. Kanta desberdinak eta ez zaizkigura, pero estilo desberdinetakoak. Eta oraingo honetan ere ikusten dugu rap kantua dago folk kantua dago, salsa kantua dago, pop rock bat ere, heavy kanta bat ere badago. Pixkat ez dakit nola hori bai egizan, ez dakitan zergatik ateratzen den horrela, ez dakit inspirazioa horrela atortzen da, zergatik ez, zergatik izan badago estilo zentratu bateko ez da. Eta gero gira da, publikoan ere diversio hori ikusten da. Musikak tribuak sortzen ditu eta baina batez ere esan ez zituen, ez? Lehen, raperoa dena, raperoa, hip-hop mundua datorrena, bere kultura hor zentratzen dut, askotan entzuten du hori bakarrik eta gaina askok entzungo dute trapa edo raga edo eta guri ez zaigu interesatzen kategoria batean zentratuta egotea, ez arrazoi, merkatuen arrazoiengatik, argi dago Euskal Herrian ez duela zentzuik komertzialtasun lortzen saiatzeak, ze total dirurik ez dago, Euskalen rock'n'rollak ez du inoiz dirurik emanen, eta estilo zentzuten ditugun kantak hain anitzak dira, Igorrek entzuten dituen kantak eta nik entzuten dituenak hain desberdinak dira, eta Igorrek entzuten dituenak eta Garik entzuten dituenak eta nahiz eta gustu komunak baditugun, gure emaitzak ere oso estilo desberdinetakoak izaten bukatzen dute. Agian ere, niri iruditzen zait, askotan, konpleju hitza erabili daitekeela zenbait aldetan baipatzen dezuten enkasilamendu horretan, ez? Eta zuen kasuan, konplejurik ez, eta bost asola, estilo bat bestea, zuen gustoko zer behin gauzatuta, diskolado bat, eta hitu, ez?
esplikaziorik eta eman behar. Bai, ez du olako presiorik nabaitzen ez, azkenean kantu ateratzen den, bezalako ateratzen da. Gukintxun kantutan, diskotan ez, baina trikitisa kantuak dena izan jo. Ez dakit, ez dugu, ateratzen dena, azkenean egia da, estilo asko entzute jogula, nik estilo... Ni esaten behar duzen musika gustatzen dezu, ez dakit. Osea, gustatzen dizkita hainbeste estilo diferente eta zeratik aukeratu behar dut bat egiterako momentu. Batzutan bat ateratzen dut, beste batzen beste. Eta gero nik uste azpimarratu behar dena, gure ateratzen dena horren barruan, entzuleak ez gaizki ulertzeko, guk 11 kanta sartu ditugu diskoan, baina konposatu igual doble egin dugu. Deskarte asko daude disko honetan. Azkenean, denek pasa behar dituzte filtro guztia. Letrek pasa behar duten ere filtroa, sorkuntzan pasa behar dute lehenengo igorrek ekartzen digu melodia bat eta ematen digu aukera bat eta saiatzen geha konposatzen eta, saiatzen zeate gehiago, konposatzen eta ederatzen zaila eta gero badago hor momentu bat, esaten duzuna, eta hau diskoako bai edo ez, eta batzuk bidean gelditzen dira. Orduan, hau dira superbibienteak edo badago hautapen. Aurreko ere, prozesu berdin izan zen. Bai, beti daude. Deskartea beti daude. Baina, oraingoan nik sensazioa dakat askoz gehiago konposatu dugula. Kasu bai. Oso nik kontatuak zenbat gelditzen diren, baina bai, azkenean. Kontatu jarri genituen, badakagu arbeltxo bat ensaio gelan, eta egin genuen zerrenda bat, eta, ostras, igual erbiliak sartzen ditugu, eta azkeneko momentuan sartu dugu, baten bat edo pare bat, hola, 80 minutua jota sartu dena, kapritxo bat zelako, bai. Eta kontatu pixka bat, estudioko lana, ez dakit etxeko ordenadoreaz gain, estudioko lana nola izan da? Bueno, estudioan, azkenean guk oporretan grabatzen dugu, denak lanean dauden, suertez, baina tamalez musikak ez du maten hortaz izitzeko. Beraz, hori geratzen zaigun aukera bakarra da oporraldi eta grabaketak egitea. Orduan, ohikoa den bezala bajo eta bateria hasi zian lehen urteko abenduko zubi honetan grabatzen, gero jarraitu genuen gitarristok grabatzen abenduko oporretan, Gabonetako oporretan, lehen urtekotan. Eta gero hor Gabonetako oporretatik Aste Santuko oporretako tarte horretan egin nuenik ordenagailuan etxean egiten den komposizio lan hau da. Hartu nuen estudioan grabatutako guztia, etxera eraman, eta sartu nizkion gainerako pianoak, etxean grabatu nuen, eta gainera itzeko instrumentu guztiak. Eta horrekin joan ginen Aste Santuan estudiora berriz, guzti horiek txertatzeko gure kantuetan, gehi izan ditugun kolaborazio guztiak, gehi gitarrako punteoak. Horiek bukatu da ditun, apirilean. Eta apirileatik aurrera, masterizazioko lana eta hori joan barenean. Eta orduan, lehengo urteko Gabonetan, gutxi gara bera, perfilatuta zegoen musika. Kantak bagenekin, duela urte bete bagenekin ze kanta izango zen. Pazientzia eduki behar, ez? Hola, ja dena argi euki eta hori irten arte pasatzen da denbora guztiari. Bai, galtzen da pixka bat, ez dakit, objektibotasuna galtzen den, zu kantu bat dakasunean, beste aldiz bueltak eman da, eta ja, hori, ari ere itziken aldela urte bat ja eginak zeuden kantuetaz ez da. Garai batean aprezatzen zen itxun modu batera, akaso 20 aldiz entzun den itxulako, baina orain ja igual entzun ditu 5 aldiz, exageratuta. Orduan, egia pertzepzioa aldatzen dela, zu kanta batek garai batean sortzen zizun, sensaziotikan, ez dakit zen bagarnaliz entzun ondaren sortzen dizuna, batzutan zalantza inozu, kantua aukeratu behar nuna dira, kaso deskartatu denun hartu behar nuna, deskartatu zen nura igual 10 aldiz entzun zen, zalantza asko sortzen dira, ez diskoa duzunean, sortu duzu, ondo aukeratu dut, ni hortan nahiko, pesimista izan, nahiko autokritikoa edo ez dakit nola zorrotza edo akaso ez nahi inoiz pozik gelditzen. Behin kantu bat diskoa bukatu zunik, 1000 buelta eman dizkiozunik, eta entzute duzunik zaila da niretzat baloratzea kantu horiek galdua duzu ja, freskotasun hori, beste aldiz entzuten edo ez dakizu benetan baloratzen. Ez dakazu objektibotasun hori.
Noiz bukatzen da kuaderno bat, ez? Beti eukiko du pintzelkada bat falta edo sobra. Eta oso desberdina guk entsaiatzen dugunean sortzen ditugun kantak dia batzuk eta kanta horiek indar bat dakate eta grabaketan badago eraikitzeko prozesu bat eta deseraikitzeko prozesu bat ere eta uste zenun kanta batek sekulako indarra hartzen du eta indarra zeukan kanta bat apaldu bezala egiten da eta hor ere badago bizitza dakate, ez? Kantaek bizitza dakate eta entsaio lokaletik grabazio estudio aldatzen dira, gero grabazio estudioko horri ahalik eta leialen izaten saiatzen zea kontzertuetan, baina kontuatzen zea publikoak interpretatzeko dakaniragatik berriro igual indarra hartzen dutela eta oso kurioso da, nahi guzti seme-alaba batzuk bezala diela eta komponente genetiko berak eukita ere, bakoitzak bere autuak hartuko balitu bezala eta bere bidea egingo balu bezala dena. Eta musikaz gain, hitzak ez dute urte horrekin edo gaurkotasuna galtzen edo... Ez dira aktualidade idatzitako bertsoak batzutan egiten dugu begiraren kontzertutan propio idatzi, zerbait gertatu baldin bada hemen Kataluniaren egoera dela eta etzen idea txarra izango bertso sorta bat idaztea horri buruz eta hori saiatzen gara zuzenekotan ekartzen aktualidadera eta lotzen eta beste taldeek egin ezin dutena edo normalean egiten ez dutena egiten. Bai, gaurkotasun pixka galtzen dutela edo zalantza eragin izan didatela letra bat idatzi eta konturatzea adibidez romantiko, posesibo, xamarra atera zaidala, ez? Demorakin zatea. Mundu bat dut zuretzako, bada horrek, mundu bat dut zuretzako eta ezagiz eta zutani eta bakarrik eta ezagiz eta kontoten zen. Harreman batean mundua, ez da mundu bat bukatzen da, harreman bat bukatzen denean, mundua bera ez da bukatzen. Eta orduan, idatzitako bertsoak zati batzuk hartu eta beste batzuk idatzi eta hor ere noiz bukatzen da lana. Diskoak erabakitzen du eta hor ja behin grabatuta denean hor uzten ditu. Baina ez letra eta ez musika ez dira lehenengo kolpean eta lehenengo intuizioei jarraitu eta erabakiak baizik uzten diegu pixka bat adierazia jatzen eta gero limatzen ditugu berriro. Ederki, aipatu duzu ere kontzertutan, gaurkotasun hori batzutan ateratzen dela, zuen berezko leku naturala, talde askok esaten didate, normalean, zuzene bat dira, ez dakit zuek komodo zaudeten ere zuzenegotan, edo gehiago komposiziotan, eraikitzera horretan. Ez dakit, egia esan, oso gustura egoten naiz komposizio mundu horretan, nire mundua. Ez, baina gero egia da zuzeneko ere gustatzen zela. Zuzenekoa gitarra hartu eta hor astintzea, gustoko dut. Orain, disko berri honekin, desafio berri bat du, ez da instrumento guzti horiek sartu dituen guzti horiek lehenbiziko aldiz sampler bidez eta disparatuko ditugu eta horren biskat margen error edo deitzen den hori ez dakagu. Horrek azkenean gilatuko gaitu kanta guztian eta dena kasi perfecto egin beharko dugu, eta ez dakit sensazio horrekin zuzenekoa nola izango den, ez dugu horrein egin normaten. Hasten geralako, baina espero dut beren disfrutatzea eta pasatzea. Nik uste galdera oso ona dela, ez zigute egin eta enitzen pentsatzen jarri, baina uste dut zure intuizioa izan dela zuzeneko botan baino gehiago gozatzen ote dugun sorkuntzan, eta justo gaur den bi elkarrizketaturen kasua izan daiteke. Alegia, nik asko, sorkuntzan asko gozatzen dut, Igorrek ere asko gozatzen du sorkuntzan, eta biek egia bakarrik egiten dugun zatia dela. Gero hori taldearekin borobiltzea eta egikaritzea edo, eta segurazki beste taldekidek zuzenekoaren gehiago azpimarratuko lukete, eta gu bilek badakigu baita ere sorkuntzaren plazer hori zenbatean, eta uste dut gure lanik borobilena beti izango dela diskoa.
hor, zuzenekotan irabazten du, kantak esplikatuta daudela, gainea saiatzen gea, badibez, Oiartzunen pagoan larun batean joko dugu eta egongo da bideo jokei bat, alegia bideoakin improvisatzen ari den pertsona bat, eta ez dakagu zuzeneko indartsu bat, dantzagarri totala eta taldean hor saltoka eta baina fintasunaren zuzeneko bada. Igual beste talde batzuekiko bada kontraste bat, ez da haustura bat, leherketa bat, zerbait pausatua da, eta gure kontzertu leku idealak zein dien ere guk zalantzak ditugu. Eseit entzuteko musika hauten, txutik entzuteko musika hauten, nik uste hibrido bat dela, kanta batzuk eseit entzuteko dira eta beste batzuk txutik entzuteko dira. Eta bueno, hor lortzen dugun, nik uste kantan ordenian eta pixkat horrekin jolastu dugula, ez? Kontzertua igual hasten da, pixkat bixi, gero jeisten dugu, moteltzen dugu, eta gero bukaeran berriro zuti jartzera eramaten dugu publikoa. Kontu hori ez, hiru diskoak ezberdinak batez ere ikarragizko diferentzia lehenengo diskotik hirugarrenera, baina libera lehenengo diskokoa jo behar dituzu, ze lehenengo diskoko jarraitzaile bastante daude. Orduan, zaila da jakitea egia esan. Zuzenekoak ere nola interpretatu, baina bai, egia esan, Jonek esan du bezala, zuzenekotan gozatzen dugu mino, komposizionari ikaragarri. Eta zuzenekoan asko da, ikustuzurako jendea erantzuna ez, eta ikusten baduzu jendea adi, letra jarraitzen irakurtzen, eta zurekin abesten horte, egia da horrek ere betetzen izula asko. Eske, guk letra luzea ditugu, rap kontzertu bateko letra kantidadea dakagu, eta ikusten dituzu zenbait pertsona, nik beti partiturak inez, letrak aurrean ditu dela hitz egiten dut, eta ikusten dituz zenbait publikoan, goitik behera dakizkitenak, kantak guztiak, nik aurrean letrak okit totalaren asko egiten naiz, eta batzuk ikuste dituz ez dutela bat xira bat utxe egiten, presioa da, poz bat da, baina ikustea pertsona batzuei iristen zaiela, iritsita gelditu. Eta disko berri hau atera dela, orain noski kontzertuak esan ez duenez, disko hau orkestra dijoaz, eta orain ez dezute bat bera ere eman, larun batean pagoan izango da lehenengoa, eta honek ere garriko zuen, pentsatzen dut, ensaio desente, bideratzeko nola izan behar duen, zuen gaur egungo repertoria. Bai, hori talde guzik ekorreko zaila ez, azkenean zenbat eta repertorio izan zenbat disko gehiago, kanta gehiago dituzu, gustoko kanta gehiago daude eta deskarte asko egin behar dira. Eta beti daude bizka bat diskursioak edo, lista bat egiterakoan. Baina, hori dago disko berrian aurkezpenen disko berria ia erabat jo behar dela, diskoaren aurkezpena da. Baina aldi berean, aurreko diskotako hit horiek, jo behar ditugula, nota gustu gehiago zen ditugu. Aldaketak egon dira ere formazioa beran edo instrumentu gehiago, gutxiago? Bai, lehenengo diskoko hartan utxe ginen gitarra bat eta hotxot. Orduan guzti horiek, lehenengo diskoko kantu guzti horiek orain dutzen ditugu bi gitarrekin, bajoarekin eta bateriarekin. Ordea aldaketa dago. Eta gero, bigarren diskoa formazio horretan zegoen, bost musikariekin. Eta oraingo honetan, sartu dugunez pianoa eta beste hainbat instrumentu horiek, lehen aipatu bezala,